Nion sekula ni ama banaiz, ola enuke bizi nahi, 10 urtez behin desfogatzeko landetxeko plan baten zai. Joder, ze ondo 3 hemen ni pixkat piripinago, ta hori askotan esan nuela gehiago ez dute edango. Enaiz olakoa izango esan, det 1000 bider Porschako. Lehatza-latza hartu behar dut, ordu laurden joaterako. Gainetik bea pentsatzen nuen, problemak eta alkohola, gauzak egoki hitz egitean edan beharrik ez dagola. Umeekin hitz egin behar da mantra bat neukan buruan, ta orain aurretik eroaten ditut gure amaren moduan. Aurrei inglesez egingo diet, ta partxisean jolastu. Inglesez bate ez dute ikasi, ta nahi nekiena ahaztu. Eta amonak zeukan ahotxai naiz ustez ez egin kasu. Gaur nion jantzi muda garbiak istripu bat badaukazu. Esaten nuen enaiz jarriko grabatzen lehen filetan, eta oraini ateratzen naiz besten bideo guztietan. Esaten zidan femeninoa izan, jarri hola eserita, alaba bakar bat ez da irten, oraindik horren senyorita.